Gau ederra zen, senarrak emaztea afaltzera gonbidatu zuen, biak oso pozik zeuden. Jatetxearen ondoan zegoen parkean paseo bat eman eta parkeko iturrian hizketan geratu ziren. Senarrak hitz politak eskaini zizkion emazteari, senarrak lepoko polit bat oparitu zion. Jatetxean eseri zirenean, mutilak neskari mugikorra kendu zion eta dena okertzen hasi zen. Pasaitza asmatu ondoren bere mugikorrean beste mutil baten kontaktua ikusi zuen. Mutilak emazteari galdetu zion, zein hostia da mutil hori, eta emazteak lagun bat zela erantzun zion. Momentu horretan zerbitzaria iritsi zen eta galdetu zion, zer nahi zuen afaltzeko. Mutilak erabaki zuen zer jango zuten, biek eta zerbitzaria joan egin zen. Zerbitzari joan zenean, eztabaidan jarraitu zuten biek eta zerbitzariak arrasik entzun ondoren gizona lasaitzeko egina egin zuen. Zerbitzariak janaria ekarri zuen, eta bikotea isilik jaten ari ziren. Jaten bukatu ondoren, biak etxera joan ziren. Hurrengo egunean, gizona lanera joan zen, eta emakumeak beraien etxetik alde egin zuen. Egun horretatik aurrera emakume hori ez zen berriro ikusi.